Zumarragarrak gara. Eskola zegoen monjata, 7 urte arte monjata jute ginen. Bazuek baita usteet, juteko zineten eta. Ni monjata oso guztionez, baina hermanotan. Eta gero hermanotan. Hermano da eskolaz cristianas, Lasalle da. Lasalle. Eta... Eskola partikular bat zen, baita Medrano. Bai, hemen Medrano da, baina... Gero eskola nazionala, Baita. Eskola nazionalak. Togun zen nazionaletara. Famili batzuk ugari eginen eta diru gutxi alde horretatik eta batzuk hermanota eta guntzian zara guk berriz nazionaletan jarritu genuen. Herria hermanoia ez daude zoritxarrez, zorionez, eta nintzeko zoritxarrez, ati oso guztua nintzen frailegin. Izan da herri bat, nola esaten da hori, saskik eta egiten zuela. Zumakin, saskik egiten zela. Herria bat, nuiz edo hiru fabrika. Artiz, Omarzabal, eta Buska, eta Baiola, baita. Eta Gorjino Mendizabal. Eta Otagi hemen baita den, saski. Lehen bezala ez hemen jotzen zuen tutu amabitan, eta jende guztien bazkaltzera. Eta txuri batzuk hartzera. Eta guain, jotzen bai badu ez du jotzen tuturik, baina jendeak ez da gizun nundi datorren. Eta gainera orduen ezberdina da baita. Ez da, lehen bezalakoa. Guain, taller asko daude. Ez lehen bezala. Lehen zauden, igual, fabrika konkretoki. Irimo, Ordozo, Lehenbazian, bai, Rodríguez, Nadaia, Gubetxo eta Zumarra, Buskia, baina ziren ja, tallerre bat. Baina guain daude tallerre asko. Fabrikan egiten zuen, Ordozoren, orduan esaten ziren las matxeras. Matxeras, bai. Orduan, lan egiten zuen, baina ez... Ofizina, baita. Ofizina, eta hori baina oso gutxi. Garaiotan gaizki ikusi zen. Guain bezala ez. Lana egitea oso gaizki ikusita zen herrian da. Nesak altzuen guztian ofizinatara hori josatzen zen gustora, baina bestela gaizki ikusia zen. Bueno, etxen pizka bat euskeraz, baita erderaz, eta kalaen gehiena nik dizudugu erderaz. Zatik, debekatuta zegoen. Gehien erderaz. Debekatu zegoen. Eskolan, etzen euska itzeitek, eta gero kaleko zea zen, baita. Euskara zen etxeko giroa, baserri ikutu ez eukenak, eta hola zeukan euskara. Famili, bestela ginetzeko eta nakazten. Moda. Zer moda. Jantzen hori, daiko zele. Gu ginen, Dior nola dioide, Dior eta... Nola izan duzela. Trakak eta... Zapatak eta... Botak, alpargatak... Hori egite zonen, zirimiri egite zonen, baina bestela moda hemen. Jateko, zer ekonomatoa, orbeosoreko ekonomatoa, kooperatiba, eta denda batzuk, komestible dira eta ez zegoen gehiago. Hemen, bere zerrotan da zer. Garaiotan gehi itxuna egin zen, jositzen zen. Emakumak asko eta asko gaztetan potituta ziren josten, eta etxeen nola edo da, berropean modela zen. Matematen laguntzakin, nola. Oen bezala ez da, denda jondaban, hauxe, emango edo. Lako egitzen. Oso gutxi baina bat, igurreta. Igurreta, eta gero eitzan korta eta... Eitzan korta, eta para de kontar, esan da egizela. Gure garaiko zeak, denak. Hasi estaziotik, Paraiso, Mariton, gero ea kale legazpien jo, etzen ezer. Euskalduna ere itxizan, Mordo ere itxizan, Akorde itxizan, Igartua itxizan, eta... Kalebarrenen unano itxizan, Politena ere bai. Itxida guain ez da, baina leguko eta... Taberna sartzeko giro hori... Txikite ondo. Aste honen pixkat eta aste honen berriz... Aste honetan txikite bai. Txikite amanta. Baru batetan dira. Bai, baru batetan, zati, ostialean lan egiten zen. Gero igandetan, barendu ganean, musika banda, dantzen genuen. Dantza? Uretxu izan banda bat, zuan beste, hemen bukatzen zaren, korrikan uretxura. Dantzen berez eduz etorri. Gero hasi zen berez ere, orkestine, ozea, hien koratu itzazuten.
beti ieska, espagatzeko beti ieska, eta, bueno, hala ditzen ginen. Ordu ere eskolan ezela, neska gu ez da, normalki, Mutila trago bat eta pixkate trago batzuk hartu da, ordu pixkate usartzen zian juten, neska eta besteletzen usartzen. Lehen izatzen amagosten. Amagosten. Oain ez, Antiguan. Aldatu inda. Oain izaten da Santeixo egunea. Esatik, lehen egiten zen erromerie, egun batean Santeixo egunea. Eta gero, Agustun festa nagusiak. Eta baino jendea nola herriak editzen zen, izaten bezala bakarrika, izatea Agustun juten zen gehienak, emigrazio gehienak juten zen herrira. Eta hemen gilitzen zen herrikok. Eta, karo, aldatu zen Santeixo egunea jaiak. Guain, honena erromerie. Goizian hasi eta gauan arte. Zubarataren dago da, ama Virginia novenari egiten da. Eta lehatzi egunetan uste jendez, ni lehen egiten nun, urte batzu bat diela ez nezela jute, baina Eliza bete da. Eta gero, espatrantza egoten da, zera, Eliz barruan. Espatrantza, gero Zumaran hondi konservatzen baita ere, lehen parroki egiten da, agostuen amabostean, espatrantza egiten da, eta batez ere, zera goian. Espatrantza, meza, gero aurreskua, dantza batzuk, eta gero bazkari. Maiak ebintzen dutean, bendin eta festa oso polita. Gero bajadea, azkeneko zera izaten da, zera, kuadrilla jetxiera. Entontzen dira, txistularik, triketelarik, eta gero kuadrillak, atzetik, saltok eta la beretxe. Eta guzti Moskorra gatatzeko, zate hori Moskotuta eta ez ginenak, bidez marrago. Oinuna. Bueno, horai baten, bazak, hori berriz, ez jo, importezi ematen. Gare baten bai, hemen harrika eta zehiltzen ginela hori bai gaino. Ez. Egon zan prozesu bat hemen fusionatzeko eta gidondun ez da baidan borro bat. Manifestapenak, eta azarratzea, eta bueno. Hori bukatu zain, zarazkenek bukatu zain ezer gabe. Hori momentuz ez da hori. Gaur egun fizikoki eraiki dituzte zui herria, baina horrek bideratu do jendea bai herri batetik bestea, eta oain ez dakizu zeharkatzen zu errekia eta ez zea pentsatzen lehen bezala, oain urretxuna, oain zumarra no. Oain berriz pasatzen zu zubitik eta berdin dizu. Inundazio asko nola izan zen, konpondu zan hori eta ipini zen Pirulo, esaten dugu. Hor, gutxi gora bera da, hor dago mugia. Hori, bi udaletxen bidez egin zen hori. Eta diputazioa noski. Baina, hori da gutxi gora bera mugia. Eta eskubira da urretxu eta eskarra Zumarra. Hemen zuzea, estatu ezazuko zigori da, Miguel López de Legazpi. Hemen Zumarrakoa zen, Miguel López de Legazpi, gero Sekundino Esnaola, hori fundazioa izan zuen Orfeon Donostiarako fundatzailea, hemengoa zen. Iparra Agirre ezan ekizu zen, Gernikako Arbolako beak abesten zuna Madride, hori esan baita txikitero bat, Tikitari Zumarrako tikitararia oso famatu izan dira, horia. Fitxikoki, oain bakarrik gatzen da, aintzako etxe batzuk, eta kale barren, bestela dana batuta dago, dana. Han goikoa haiek, goikoa ospitalean dago, han goian dago. Hori da, hangoa, eta hemengoa da egoitzena, eta hori dana zan mendia. Orbegozoan dago, guztezu pabelioia, eta hangoien industrialdea, guztezu zera aldatuan. Eta hau da urretxu. Gandizkoena nik uste dut baseliza. Diego baseliza lehen zena eta handi da nik uste herriari nortasun ematen dion eraikuntza bereizgarriena esango dugu eta.